Gracias especialmente por su presencia a las personas que integran nuestro Consejo de Administración: Jon Insausti, Donostiako Udalaren Kultura, Euskara eta Turismoko zinegotzia; Ane Oiarbide, bigarren alkateordea eta Berdintasuneko Ekonomika eta Tokiko Enpleguko zinegotzia; Andoni Iturbe, Eusko Jaurlaritzaren Kulturako sailburuordea; Ana María López Asensio, kultura sustatzeko eta kultura eta sormen industrietako zuzendaria; Irene Larraza, Etxepare Euskal Institutuko zuzendaria; Jaime Otamendi, Donostia Kulturako zuzendari gerentea, eta Patxi Presa, liburutegiko eta kultur sustapen eta hedapeneko zerbitzuburua. Como vamos a explicaros a continuación, hoy contamos con más producciones vascas que nunca en la programación del festival. Esto que, como os podéis imaginar, nos hace felices, ha llenado esta sala de equipos de películas y ha obligado a abrir una segunda sala desde la que seguir esta presentación. Os pedimos disculpas un poco por las molestias. Especialmente pedimos disculpas a las personas que no han podido acceder a este cine y que están siguiéndolo desde la sala Z a través de la retransmisión de nuestra televisión. Les emplazamos y os emplazamos a encontrarnos en el cóctel posterior en el último piso en el Prisma. Egun on guztioi. 9 urtez jarraian Euskal Herrian egindako eta euskaraz ekoitzitako zinema aurkeztuko dugu. Eta Jose Luisek esan duen bezala, aurten inoiz baino euskal produkzio gehiago izango ditugu. Habrá presencia de 38 producciones vascas en casi todas las secciones del festival. Retratos de músicos y cineastas, denuncia de la tortura, el terrorismo o el régimen nazi. Reflexiones sobre la migración, la bertsolaritza, el arte, la paternidad o las experiencias comunales de los 70. Desde perspectivas formales tan diversas como los temas que proponen. Sail Ofiziala, New Directors, Horizontes Latinos, Zabaltegi Tabakalera, Nest, Culinary Cinema, Zinemira, Made in Spain, Klasikoak, Belodromo, haurrentzako zinema sailetan, Espainiako telebistaren gala eta EITB galan euskal zinemaren ordezkariak izango ditugu. Guztira, 38 ekoizpenek hartuko dute parte. 27 film luze, 5 film ertain, 2 film labur eta 3 serie izango ditugu. Por noveno año consecutivo, habrá producciones vascas en la sección oficial y el mayor número que nunca. 3 en competición, una fuera de concurso y 2 en proyecciones especiales. En total, habrá 6 producciones vascas en la sección oficial, 3 de ellas en euskera. Sail ofizialetik haratago, euskal produkzioak ia sail guztietan daude. Kimuak hautaketan, Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailaren eta Zine Euskadiren programan honako sortzaile hauek izango ditugu. Lara Izagirre, Maren Zubeldia eta Sibila Guglielmotti, Aitor Abio, Ekaitz Bertiz, Ainhoa Ordoñez Iralagoitia, Ricardo Conde eta Harrotu Ileak kolektiboa. En una de las galas de Radio Televisión Española se proyectará La Tregua, una producción vasca ambientada en un gulag, dirigida por Miguel Ángel Vivas y protagonizada por Arón Piper y Miguel Herrán. Haurrentzako zineman, Tobias Schwarzek eta Haizea Rokak zuzendutako Heidi katamotzaren erreskatea proiektatuko da. Eta Belodromoan bi euskal produkzio izango ditugu. Alde batetik Goazen, telesaileko denboraldi berria aurkeztuko da eta lehen aldiz bi saio eskainiko dira. Bestetik, EITB Galan Euskal Herria Hegan programaren lehen atala estreinatuko da, Gipuzkoa Hegan. La sección de Klasikoak acogerá 4 mediometrajes filmados en los años 80 y restaurados este verano en Bolonia gracias al Gobierno vasco, la Filmoteca Vasca y EITB. 16garrenean Aidanez, de Ángel Lertxundi, Ehun Metro, de Alfonso Hungría, Zergatik Panpost, de Xabier Elorriaga y Oraingoz izengabe, de José Julián Bakedano. Made in Spain sailak 5 euskal ekoizpen hartuko ditu. Elena Tabernaren Nosotros, Julio Medemen Otso, Arantxa Etxebarriaren La Infiltrada, Albertina Carriren Caigan las Rosas Blancas eta Agustina Macriren Miss Carbón. En Culinary Cinema tendremos Techu Chispa Osi, un documental sobre el cocinero japonés afincado en Euskadi, Tetsuro Maeda, dirigido por Jon Arregui Larrazábal. Y el Next, nuestra competición de cortometrajes de estudiantes de cine de todo el mundo, Inés Nunes, alumni de Elías Querejeta Cinescola, presentará A Solidao dos Lagartos. Horizontes Latinos atalean, 2020ko ikusmira berriak eta Cannesko Un Certain Regard sarien irabazle Diego Céspedes txiletarraren La misteriosa mirada del flamenco izango da. Zabaltegi Tabakaleran berriz Lur Olaizola Lizarralderen Variazioak film laburra proiektatuko da. Baita Marta Medinaren eta Enrique López Laviñaren El último arrebato ere. En El último arrebato, una ficción sobre la figura del cineasta Iván Zulueta, Participa el recientemente fallecido Eusebio Poncela, un actor al que hemos querido y admirado mucho en nuestro festival. New Director sailean Irati Gorostidi Agirretzek bere lehen filma luzea estreinatuko du, Aro berria. Proiektu fasean zegoela Ikusmira Berriak egonaldi programan ere parte hartu zuena. En la sección Zinemira habrá 9 producciones vascas que participan fuera de concurso. Natura Fugit, cortometraje dirigido por el pintor Jesús María Lazcano, Daniela Forever, el último trabajo de Nacho Vigalondo, que compitió en el Festival de Sitges, la nueva comedia de Borja Cobeaga, Los Aitas, que fue presentada en el Festival de Málaga, la no ficción Gregorio Ordóñez, el asesinato que despertó la rebelión contra ETA, dirigida por los periodistas del Diario Vasco Arantxa Aldaz, Javier Roldán y David Taberna. Asier Urbietaren lehen film luzea, Paisaien irla, Göteborgeko zinema jaialdian lehiatu eta Malagan lehiaz kanpo proiektatu zena. Oier Plazaren ez-fikziozko debuta, Popel, bere estreinaldia Pragan izan zuena. Sara Fantovak zuzendutako lehen lana, Jone batzuetan, Malagako zinema jaialdian zuzendaritzari epaimahaiaren aipamen berezi bat eskuratu zuena. Gijongo jaialdian lehiatutako eta Larraitz Zuazok, Zuri Goikoetxeak eta Ainhoa Andrakak elkarlanean zuzendutako Itoiz udako sesioak. Eta Onbuaren itzala, Patxi Bizkert aktoreak zuzendutako lehen filma, Pello Mari Otaño bertsolariaren bizitzaren pasarte bat kontatzen duena. 4 películas de Zinemira competirán por el premio Irizar al proyectarse en Premier Mundial. Inge Mendiorozen Lurdes Iriondo ez gera alferrik pasako filmak irekiko du saila. Euskal Herriko kantagintzaren ikur honen bizitza beste ikuspegi batetik kontatzen duen biografia. Y el retrato de otra figura de la música vasca clausurará la sección. La no ficción de Anuska Aristimuño, Hombre Bala, navega entre la trayectoria profesional y la vida personal del músico donostiarra Mikel Erentxun. Gaizka Urresti zinegileak ere kulturari lotutako figura baten kontakizuna egiten du Eloy de la Iglesia Adicto al cine pelikulan. Eloy de la Iglesia zinemagile ausart eta probokatzailearen erretratu intimo eta politikoa da. Eta argitzen, torturaz argi hitz egiten, tortura argitzen ez fikzioa Mikelatxo Urbi izenpean egindako auzolan baten emaitza da. Filmak 1976 eta 2011 urteen artean Nafarroako Sakana eskualdean tortura pairatu zuten 30 lagunen lekukotzak jasotzen ditu. Sail ofizialean, lehen aldiz, 3 euskal produkzio lehiatuko dira urrezko maskorra irabazteko. Jose Mari Goenagak eta Aitor Arregik zuzendutako Maspalomas, Alberto Rodríguezen Los Tigres, Alauda Ruiz de Azuaren Los Domingos. Gainera, film batek lehiaketatik kanpo hartuko du parte sail ofizialean, eta bi emanaldi berezi ere egongo dira. Agustín Díaz Yanesen Un fantasma en la batalla, Asier Altunaren Karmele eta Koldo Almandozen Zeru Ahoak seriea. La obligación del Festival de Cine San Sebastián es crear un espacio para nuestro cine, para el cine vasco, en el que los miembros de su industria puedan intercambiar experiencias y hacer negocio. También intercambiar experiencias con los miembros de la industria del resto del Estado y de todo el mundo. Por otro lado, el cine vasco vive uno de los mejores momentos de su historia, si no el mejor. Creo que nunca hemos tenido un cine con tanta importancia y con tanta presencia en nuestro festival. Los mártires que lucharon por la unidad patria. Punto. Euskal ikus-entzunezko sektoreak osatzen dugun ekosistema balorean jarri nahi dut aurten. Hiru zutabe nagusi ditu. Alde batetik, arlo publiko eta pribatuaren arteko aliantza estrategikoa. Sektorearekin harremana zuzena izatea posible egiten du eta hala, laguntza publikoa eta babes juridikoa modu egokienean ematen diogu sektoreari. Aurten, 23,75 milioi euro bideratu dugu jaurlaritzatik euskal zinemaren sustapenera. Beste alde batetik, euskal talentua. Artistikoa nahiz kudeaketan edota lan teknikoan. Soinua, argitazpena, argazkilaritza, makillajea, talentua dugu sektorean zalantzarik gabe. Azken urteetan mailarik altuenera iristen ari den talentua. Eta azkenik, pertsonak, herritarrak, euskal sorkuntza, edo euskal sorkuntzaz gozatuko dutenak. Euskal ikus-entzunezko ekosistema hau sendotzen eta konsolidatzen jarraitzeko baditugu hiru helburu etorkizunera begira. Lehena, euskal kultur eta sormen industriak sendotzeko lanean jarraitzea. Bigarrena, euskal kudeaketa ereduan sakontzea. Eta hirugarrena, emakumezkoen eta euskararen ekoizpenak indartzen jarraitzea. Eskerrik asko zinemaldia, eskerrik asko. Sektore osoari gure euskal ikus-entzunezko ekosistema balorean jartzen laguntzeagatik eta gure sorkuntzak mundura zabaltzen laguntzeagatik. Y no tendrás un funeral de Estado. Nadie sabrá de tu sacrificio porque para el mundo tú no existes. ¿Nunca has pensado en irte de aquí? Nací queriéndome ir. Que empiezo a creer que tenía razón. Que la nuestra es una buena relación salpicada de malos momentos. Azken urte hauetan, euskal zinemak egoera paregabea bizi izan du. Aurtengo edizioan, zinemaldian, euskal filme eta sail ugari, berezi eta kalitate handiakoak ikusi ahal izango ditugu. Guztion erronka da euskal zinemaren garai zoriontsu hau finkatzea eta etorkizunera begiratzea, dauden sustapenak hobetzea eta hemengo talentua, enpresak eta ekoizpenak babestea. A monster too. You could be a Cenobite, the Babadook. Carrie! I want to be a shark with a gun. Zuk zer egingo zenuke? En Hurbil celebramos acompañar una edición más al Festival Internacional de Cine de San Sebastián. Como centro comprometido con la cultura en nuestra tierra, seguimos apostando por el talento local y por la fuerza del cine vasco y cuanto representa. Además, este año la ilusión es doble, ya que acogemos por primera vez en nuestras salas parte de la programación oficial, acercando así la magia del festival a toda la provincia. Bueno, jakitzia noiz bukatu behar dezun histori bat, hori pentsatzen dut dala intuizioakin pixkat jokatzea, ez? Aita ez da hilko. Zelan dakizu? Aurten ere, Irizar taldetik, luzetik datorren erlazio bati eusten jarraitzen diogu. Zinemaldiaren bidelagun izatea guretzat ohore handi bat da. Euskal kulturarekiko daukagun konpromesuai eutsita zinemaldia, mugarri bat dala ikusten dugu. Euskal produkzioei eta euskal kulturari ematen dion, ikusgarritasunagatik, eta honekin, parte hartzaile guztiei, munduko zorteik onena opa diegu, eta antolatzen ari dian danei munduko animo guztik. Gau horretan Gernikako sue leku guztietatik, ikusten zen. La cafetería está ouverte. Ya le he dicho que hablo español. Merci beaucoup. EITB-n oso pozik gaude aurtengo edizioarekin, batetik jaialdiaren babesle ofiziala garelako eta bestetik euskal ekoizpenen partaidetza historikoa nabarmendu behar dugu. Horien artean EITB-ren partaidetza duten 25 ekoizpen ditugu, 18 euskaraz. Euskararen presentzia sail ofizialean ere azpimarratu behar dugu, hortxe ditugu Maspalomas, Karmele eta Zeru Ahoak. Historikoa baita ere, aipatutako Zeru Ahoak, euskarazko telesail batek sail ofizialean parte hartzen duelako lehenengo aldiz. EITB-n etengabe gaude elkarlanean sektorearekin etorkizuneko erronkei aurre egiteko. Euskara, zuzendari berriak, nazioartekotzea eta nola ez emakumeen parte hartzea sustatzeko eta bultzatzeko. Hortaz, 14 emakume zuzendarien lanak ikusteko parada izango dugu. EITB-ren gala ere aurten berezia eta desberdina izango da, ikus-entzunezko esperientzia paregabea eskainiko dugu, Gipuzkoa Hegan. Euskal Zinemaren gala ere antolatuko dugu bigarren aldiz eta Euskal Zinemaren aparteko abagunea ospatuko dugu denon artean merezi duen moduan. Zorionak eta eskerrik asko benetan zuzendari eta ekoizle guztiei, baina baita talde tekniko eta sormen talde guztiei. Euskal Herriko profesionalen maila gorenekoa da eta hortxe hementxe ditugu emaitzak. No hace falta que te sientes, ya estábamos terminando. Voy a denunciarte, Antonio. Llevas años sin pasarme nada por las niñas. Goazen hemendik. Hoy también anunciamos el Premio Zinemira 2025, que ha sido otorgado por la Asociación de Productoras EPE Ibaia y el Zinemaldia A Asier Altuna y Telmo Esnal. Asier Altuna nos acompaña por algún lugar. Ahí arriba. Telmo no está, pero Asier creo que conseguiremos que esté en el festival, ¿no? Bueno, será un placer para el Zinemaldia y para Epe Ibaia entregar este premio a estos dos grandes cineastas y tan importantes en la historia de nuestro cine para que hayamos llegado a donde estamos ahora. Gente como ellos han sido fundamentales. Gracias. Telmo Esnalek eta Asier Altunak elkarrekin hasi zuten ibilbide zinematografikoa Txotx eta 40 ezetz film laburrekin. 2005ean elkarrekin zuzendu zuten lehen film luzea, Aupa Etxebeste, New Director sailean hautatu izan zena, hain zuzen honen 20. urteurrenaren harira jasoko dute aurten Zinemira saria. Esta comedia le valió al tándem guipuzcoano el premio de la Juventud del Festival de San Sebastián y la nominación a la mejor dirección Nobel en los premios Goya. La película se convirtió enseguida en un hito en el cine en euskera, ya que su éxito obtenido dio visibilidad y legitimidad a las producciones realizadas a continuación en euskera. Ordutik hona, ekoizpen indartsu eta jarraitua normalizatu da. Hala, Donostia Zinemaldiko sail ofizialean eta besteleko ataletan, nola zirkuito komertzialetan, gaur ikusi dugun bezala. Eta geroztik, Esnalek eta Altunak film gehiagotan kolaboratu dute Hala nola, Urte Berri on Amona, Iraia Kale Begiak lan kolektiboaren film laburrean, eta haien lehen film luzearen sekuelan, Agur Etxebeste. Txoin. Sí. ¿Qué? Estoy grabando yo, tú. Hau beraientzat ez da lana. Bizitza da. Dios! Ondo pasatzea etorri gara, disfrutatzea etorri gara. Hemendik aurrea, gauzak nire modura egingo dira. Komediantiak, komediantiak, komediantiak. ¿Con insultos o sin insultos? Hombre, no, sin insultos. Es que nosotros los vascos somos bastante especiales. Txotx! Zer da, patxarena? Etxean egindako izango da noski. ¿Qué hacemos parados? Que ya hemos llegado. Inprobisazioak bere muga ditu. Sorkuntzarako bere muga ditu. Inprobisatuko dugu, inprobisatuko gara. Inprobisatuko dugu garena eta izan nahi duguna. Eta etengabe sortuko dugu eta erabakiko dugu zer izango garen eta zer egingo dugun. Zuzenian hau gertatu zen. Odola, heriotza, eta kito. Abres la puerta de una casa y entras en ese vacío que de alguna manera lo reconoces. Bukatzeko eskerrak eman nahi ditugu. a las cuatro instituciones que forman nuestro Consejo de Administración, el Ministerio de Cultura del Gobierno de España, el Departamento de Cultura del Gobierno Vasco, la Diputación de Guipúzcoa y el Ayuntamiento de San Sebastián. A nuestro patrocinador oficial, Radio Televisión Española, y a nuestro media partner, Movistar Plus, eta bereziki gaur gure babesle ofiziala den EITB-ri. A Irizar, patrocinador del Premio Irizar al cine vasco, y a Hurbil, patrocinador de Zinemira. Este año tenemos que decir que Hurbil acogerá la programación de algunas películas de la programación del festival. Faisaien Irla, haurrentzako zinema sailaren 3 film eta Goazen seriearen emanaldi bat. Eta eskerrak eman nahi dizkiogu beste hainbat euskal babesleri ere. Kutxabank, El Diario Vasco, Donostia International Physics Center, La Perla eta Antigua Berri. Y ahora estamos disponibles para las preguntas que queréis hacer, si hay alguna. ¿Hay algún micro por ahí? Sí, se te oye bien, si no la repito yo. Ahora hay un montón de cineastas aquí que se han movilizado por el tema de Gaza, vais a hacer algún comunicado? A ver, algo. En la rueda de prensa de la semana que viene, que presentaremos el festival, te responderé a esto. Sí, habrá un posicionamiento por mi parte, sí. ¿Alguna pregunta más? Siempre será un posicionamiento por parte nuestra, porque cuando al propio Festival de Venecia le piden que se posicione, el posicionamiento de un festival en todo caso sería el de su consejo de administración. Yo no puedo hablar en nombre de la Sociedad Anónima Festival de San Sebastián, pero sí puedo hablar en mi nombre y del equipo, y bueno, espero que la semana que viene tengáis respuesta a esto. Sí. Pero te adelanto que creo que hay cosas entre las que no se puede estar en silencio. Para que no haya dudas. Sí, porque creo que es un tema que hay demasiadas palabras no claras, ¿no? Entonces, sí te adelanto que creo que hay temas en los que no se puede estar en silencio. ¿Alguna pregunta más? No sé si estáis por ahí. ¿Alguna pregunta más? Pues si no, nos vamos al cóctel arriba, ¿no? Bueno, seguimos hablando arriba. Muchísimas gracias por venir y enhorabuena a todos los que formáis parte del cine vasco. Gracias.